astakeria hutsak dira. Nik uste dut gurpilaren formatik aler zutela ideia. Oso ondo Mark izan daiteke. Begira, Petu. Bai, barkatu. Laura, lagaldi dazu irakurtzen historioa? Bai, noski Mark. Neolito garaian gurpile sortu zen, historian zehar gurpileak asko balio izan digu. Duela urte, umeak kalean alaiago goteko, airean botatzeko gurpil txikitxo bat, hau da, gaur egungo frisbea, egin nahi zuten, eta lortu zuten. Bueno, berandu egin zaigu, ezta? Bai, nintxera joan naiz.